YouTube! Badakizu gizateriaren historia migrazioaren historia dela? Lehen gizaki modernoak Afrikatik gainerako lurraldeetara nola migratu zuen ikustea besterik ez dago. Ezin hobeto azaltzen dugu hori ikusgelako gure arbasoak saia. Eta geroztik migratzen jarraitu dugu, baita euskaldunok ere. Ez da zaila munduan zehar euskal erreferentzekin topo egitea. Filipinetako Legazpiria, Jai Alai pilotalekuak, edota Garmendia edo Urrutia bezalako euskal abizenak dituzten herritarrak. Halere, baditugu adibide gehiago, euskal komunitatearen historian zehar egon diren migrazio mugimenduak ez baitira gutxi. Lehenengo, 19. mendean eta 20. mendearen lehen erdian, Espainiak eta Frantziak munduan zehar abiatutako kolonizazio prozesuetara joango gara. Euskal jatorriko misiolari, esploratzaile eta merkatari ugari munduan barrena sakabanatu ziren. Eta, hoietako asko, kolono eta esklabo trafikatzaile ere bilakatu ziren. Haietako bat izan zen Manuel Iradier esploratzaile gasteiztarra. Bere lanaren bidez, ezarri ziren Espainiar kolonialismoaren oinarriak egungo Ekuatore Gineako Errepublikan. Ginea Espainiarraren garaian, 1930ko hamarkadatik aurrera, kakaoaren eta kafearen esplotatzearen zati bat euskal kolonoen esku zegoen. Herrialdean finkatzeaz gain, milaka Afrikar bortxasko lanak egitera behartu zituzten. Gerratik ihesi ere, migratu behar izan dugu euskaldunok. Espainiako Gerra Zibilan esaterako, 100.000 pertsona baino gehiagok atera behar izan zuten Hego Euskal Herritik erbestera. Hoietatik, 30.000 inguru aurrak. Horrelako kasuei bortxasko lekualdatzea esaten zaie. 2024ko datuen arabera, mundu mailan 122,6 milioi pertsona haien etxeetatik urrun bizi dira, gerretatik, indarkeriatik edota giza eskubideen urraketetatik ihesi. Lanagatik ere migratu dugu euskaldunok. 19. mendetik aurrera esaterako, milaka euskaldunek Amerikara migratu zuten lan bila. Kontinente osoan zabaldu baziren ere, asko Ameriketako estatu batuetara joan ziren artzain bezala. Eta horrela indartu da euskal diaspora bezala ezagutzen duguna. Migrazio mugimenduen ondorioz munduan zehar euskal komunitateak sortu ziren eta horien bueltan eraiki ziren 19. mendean lehen euskal etxeak. Egun, ofizialki aitortutako 186 euskal etxe daude mundu osoan zehar. Galdera batekin amaitu nahiko genuke. Askotan hitz egiten baita migrazio legal eta ilegalez, baina migrazio mugimendu guzti horiek legalak izan zirela uste duzue? Ba ez. Ondo ibili eta hurren arte.